aztertzen ditugu. Eta oso giro interesantik izan ziren, zeren suspertze urte izan ziren Euskal Herrirako. Zerti urte horietan alapait, idei berri horiek hasi ziren mugitzen, idei sozialistak alde batetikan, abertzaletasuna bestetikan. Labiren aholku batzordea gaur bilduko da berriro Euskal Autonomia Erkidegoan COVID-19 aurre egiteko indarrean dauden neurriak berrikusteko. Pandemiaren bilakaera ez ezik, egun indarrean dauden neurri murriztaileak arindu ala ez aztertuko dute ere. Ostera esperantza txertoen ganda eta inoizko txerto kopuru handiena heldu da gaur goizean Forondako aireportura. 300.000 txerto Hego Euskal Herrian banatzeko 221.000 Euskal Autonomia Erkidegoan eta 80.000 inguru Nafarroan. Arratsaldeon guztioi bileraren bezperan, sare sozialetan zabaldutako mezu batean Urkullu lehendakariak esan du murrizketak pixkanaka eta zuhurtzia egokitu behar direla. Udane Arbeok landu du gaia. Labiren aholku batzordea gaur arratsaldean bilduko da koronavirusaren aurkako neurriak berraztertzeko. Bilera horretan pandemiaren bilakaera aztertuko dute eta koronavirusaren edapenari aurre egiteko indarrean dauden neurriak malgutzen dituzten ala ez erabakiko dute. Maiatzaren 7 izan zen aurreko bilera eta orduan erabaki zen adibidez taberna eta jatetxen ordutegiak malgutzea. 8etan itxi behar zuten ordura arte eta gaueko 10 arteko muga dute orain. Edo nola ere ostalarien sektorean neurri hori oraindik gehiago malgutzeko eskeak badira. Era berean ostalaritzaren edukiera barruan 50%an mantentzea eta barran edo zutik kontsumitza eta mailak 4 pertsona baino gehiagok erabiltza debekatzen jarraitza erabaki zuten besteak beste. Ildo horretan iragan astean Bingen Zupiria Jaurlaritzako bozera mailak adierazi zuen ostatuetako ordutegiena izango dela bileran hizpide izango dituzten gaietako bat. Bestalde indarrean dauden murrizketen balizko aldaketen inguruan izurriaren datuen bilakararen araberakoa izango dela esan dute. Hala azken egunetako datuek bistan utzi dute kutsatuen beherakada eteten ari dela Hego Euskal Herrian. Izurriak datozen egunetan hartuko duen bilakaerak erakutsiko du joera aldaketa baten atarian den. Bitartean Nafarroan positibo berriak 50 dira, aste azkenetik ostiralera igoera handia izan ostean. Josu Ganuza. Maiatzeko azkeneko astea positiboen 16ko igoerarekin itxi du Nafarroak, eta atzokoan 50 gaixo berri zenbatu zituzten 4,5 positibotasun tasarekin. Igoeran nabaritu eginda neurrien lausotzea edo lasatzea eta dagoeneko txertoari dagokionez gaur bertan 400.000 nafarren langa gaindituko da behintzat dosi bat jaso duten herritarren artean. Immunizatze osoa osatu dutenen artean aldiz, 154.000 nafar dira immunizatze prozesu hori osatu dutenak. Gauza korrela honakoa da, Hego Euskal Herrian 101 positibo berri atzeman dituzte azken egunean, 6.730 testegin da. Positibotasun tasa beraz, 4,4%an aurkitzen da orain. Ipar Euskal Herrian ere azkartu dute txertaketa gaur hasi dira, 18 urtetik gorakoak txertatzen eta honela txertaketaren azken fasean sartuko dira aurreikusitakoa baino 2 aste lehenago. Erronka ez da makala eta asteburuan herrietako txertaketaguneak moldatzen aritu dira. Ipar Euskal Herritik mugitu gabe, murgiltze sistemaren alde eta Frantziar estatuaren erasoak salatzeko egin den aurrekaririk gabeko manifestazioak herri baten indarra agerian uzten duen irudiak utzi ditu Baionan. Leire Regadas. Euskarak murgiltzea behar du lelopean 10.000 pertsona baino gehiago bildu ziren larun batean Baionan. Euskalgintzako eragileek eta Ipar Euskal Herriko hautetsiek deituta, hizkuntza gutxituak babesteko legea partzialki atzera botatzeko erabakia gaitzesteko. Erraiteko Konstituzio Kontseiluak hartua duen erabakia ez dugula onartzen. Euskararen aldeko mobilizaziorik handiena izan da azken urteetan. Baionan bildutako jendearen anistasunak erakusten du dio Anita Lopepe Euskal Herria Baiko kideak Parisen ebazpena euskararen eta kultura anistasunaren aurkakoa dela. Usten du hor hartu den erabakia euskararen kontrako erabaki bat izaiteaz gain, multikulturalismoaren kontrako eraso bat ere dela.
Murgiltze eredua arriskuan jartzen du Parisen ebazpenak. 5.000 ikasle daude Seaskako 37 ikastoletan. Horien etorkizuna kolokan dago konstituzioaren aurkako ebazpenaren ondoren. Konstituzioaren erabaki horrek hankaz gora ezartzen ditu azken 50 urtetan ere eman ditugun lan guziak eta ikastolak landieran ezartzen ditu. Eredua babesteko bide bakarra konstituzioa aldatzea izango litzateke, baina bide zaila eta luzea da. Segurtasun juridikoa lehenbailen ziurtatzeko dei egin dute euskalgintzako ordezkariek. Konstituzioa aldatu behar dela, baina baldintzak ikaragarriak dira konstituzio baten aldatzeko, zer eta nola egiten dugu. Hezkuntza zaratago euskarak eremu guztietan dagokion lekua izan behar duela aldarrikatu du euskalgintzak. Michel Etxekopar musikariaren letra abestuz eman diote amaiera manifestazioari. Bestaldetik Nafarroako 13 lege atzera bota ditu Espainiako Auzitegi Konstituziogileak azken urteetan. Beste hainbat lege bertan blokeatuak izan dira Madrilgo epaileen oniritzia izan arte. Tartean dela orain 2 aste onartutako poliziaren biktimen legea. Nafarroaren burujabetza kolokan dagoela iritzita, Nafarroa Berriz Altxak aktibazio sozialerako deia luzatu du duela 5 urte Iruñean gaztelaren aurka gertatutako altxamendua eredu hartuta. Nafarroako herria duela 5 urte gaztelako inperioaren aurka altxatu zen azken aurreko saiakeran. Iruñeko, herriberako, mendialdeko eta eskualde guztietako hainbat herritarrak aurrez arre jarri ziren Loiolako Inigoren armadaren aurka. Gaztelak eta Aragoak azkenean, baina nagusiki Gaztelak Nafarroa konkistatzen dutenean ematen da erresuma zenaren okupazioa, errege ordeak eta beste, eta hasieratik okupazio horren aurka egiten dute Nafarrek. Eta lortu zuten berreskuratzea Nafarroaren burujabetza eta erresuma independiente izaera hori aste batzutarako bada ere. Hain zuzen ere, Noaingo bataila ekainaren 30ean ematen denera. Noaingo bataila ezaguna urtebete geroago eroriko zen azken gune altxatuaren hitzaurrea izan zen. Ez hori bakarrik, 5 mende geroago zapalkuntzak darrai eta Espainiatik epaitegiek zapaltzen dute Nafarroaren burujabetza. Urtez urte foru erkidegoan erabakitako legeak errekurritu eta bertan behera utziz. Burujabetza faltak Nafarroari sortzen dizkion eraginak. Adibide bat da pandemiaren kudeaketa bera. Aginte bakarra egon da Madrilen eta hartu beharreko erabaki garrantzitsu guztiak hartu dira Madrilen. Azkeneko urteetan eman dira Nafarroako parlamentuak onartutako 19 legeren baliogabetze edo indargabetzea, Auzitegi Konstituzionalak erabakita. Auzitegi Konstituziogileak berriki onartu egin du 2 urtez errekurriturik egon den poliziaren biktimak babesteko legea. Horren aplikazioa atzeratuz eta 2019an Nafarroako parlamentuan onartutako foru berriak Madrilgo izozkailuan jarraitzen du ebazpenaren zai. Azken urteetan Espainiako epaitegiek 13 lege utzi dituzte bertan bera, haien artean plusbalioena, merkataritza merkealdiak erregulatzekoa eta elizari ondasun egiezinen gaineko zergak ordainaraztearena. Horren aurrean eta duela 5 urte gertatutako altxamendua motore izanik, Nafarroako gizartea berriz aktibatzeko deia egin du Nafarroa Berriz Altxak. Eskaintza bat egin nahi diogu gizarteari, altxatu dadin, burujabetza berreskuratzeko, aldarri hori potente ateratzeko kalera eta bide horretatik lortzeko Nafarroan ematea burujabetza falta horren inguruko eztabaida politikoak eta berreskuratu ezagun burujabetza hori. Eta iruditzen zaigu indar erakustaldi egitea ekainaren 19arekin burujabetzaren alde nolabaiteko indar kolektibo hori eta sentimendu kolektibo hori indartu dezakeela, ez?
Azpeitera jauzi eginda, Korrugados auziaren arira jendetza bildu zen larunbatean Nagore Alkorta alkateari babesa emateko. Alkortak izan duen jarrera txalotzeaz gain, jaso dituen erasoak salatu nahi izan dituzte. Korrugados auziaren testuinguruan ehunka azpeitiarrek bat egin zuten larunbatean Gipuzkoako herri horretan alor desberdinetan lan egiten duten herritar talde batek alkatari babesa adierazteko deitutako mobilizazioarekin. Nagore jarri dute jopuntuan, baina herritar asko ere minduak sentitu gara. Gure hurbiltasuna, gure berotasuna eta gure babesa dituzu, Nagore. Eutsi asko geata. Korrugados auzia dela eta sortu den eztabaida politikoa eta zurrunbilo mediatikoa hizpide izan zituen Amaia San Bizente kantolatzaileen izenen adierazpena irakurri zuenak. Gezurrari, presio mediatikoari eta Nagoreren aurkako erasoei horma bat jartzea zen ekitaldi honen helburua. Eta plaza hola gainezka ikusita zuzen genbiltzala esan dezakegu. Alkortak unkituta eskerrak eman zizken bertaratu zirenei. Eskerrak ematie bestek eta geratzen, eskerrak danoi, bihotz-bihotzez. Eta hau, azpitiko erretek itzen du, eta erretek itzen gainetik, ez da batzen. Plazako ekitaldian pentsakera eta sentsibilitate ezberdinetako pertsonak guztiek bat eginda elkartu izana nabarmendu zuen, eta berretsi egiari eutsiko diotela, azpeitiarren izenari eta erabakiei. Danon artik erriproiektu bat osa da, danon artiek. Guretzako, azpeitiarrak ere, gure oinarri eta gure lehentasunen. Beraz, ez dut izaiogu batzen gaitu hori, eta jarri dezagun, Azpeiti hori bat. Azpeitiarrei txalu zaparra luzeekin erantzu zituzten deitzaien adierazpena eta Alkortaren eskerroneko hitzak. Ostera Gus Hernan Foro Sozial Iraunkorreko ordezkaria, Ainhoa Mujika eta Jon Olarra Euskal Preso Politikoen kolektiboko zuzendaritzako kideekin batzartu zen atzo Logroñoko espetxean, espetxe politikan izan diren aldaketen inguruko balantze bat egiteko. Balantze hori txosten batean jaso du Foro Sozialak eta EPPKko zuzendaritzako kidei helarazi die. Bestak beste, pozik agertu da bi ideia gakoren inguruan adostasuna zabaldu dela uste duelako. Udarako espero dugu preso guztiak edo Euskal Herriko kartzeletan egotea edo inguruko kartzeletan eta bigarren edo hirugarren graduan. Positiboki baloratu dugu urrats horiek eta espero dugu bigarren faseari begira hurrengo kurtsoa, hain zuzen ere 2021-2022ko kurtsoan hastea lanean gelditzen diren korapilloak askatzen eta definitiboki politika penitenziarioa egoera normalizatu batean kokatzea. Gainerakoan Gasteizen astearte honetan irekiko den zentroaren planteamendu diskriminatzailea salatu du Memoria Osoa sareak. Elkarretaratze bat deitu du biharko eguerdiko 12etan Foru plazan. Bertan bizikidetza inolako bazterkeriarik gabe eraiki behar dela gogoratuko die erakundei. Bada Euskal Herria Bilduko kide Unai Urruzunok ere egin du antzeko salaketa Gasteizko biktimen memorialaren bezperan. Mariano Rajoyren garaian sukaldatutako egitasmo bat, eta esan bezala historiaren ikuspegi partzial eta oso interesatua duena. Eta Gasteizen ezarriko da, eta hain da despropositoa horrek planteatzen duena, Gasteizen bertan 76ko martxoaren 3an eraildako 5 langileek edo eta 100 zaurituek ez dute inolako lekurik izango memorial horretan. Aldiz, Meliton Manzanas bezalako frankista, torturatzaile eta herri honetan hainbat sufrimendu eragin duten gizakoek lekua izango dute eta horiek kontsagratu egin nahi dira memorial horretan. Eta Gasteizen garela pertsona bat atxilotu dute, PPko zinegotzioi bat jotzea egotzita guztira 4 gazteri egin omen diote eraso Iñaki García Calvo da horietako bat. Gasteizko Alderdi Popularreko zinegotzioian. Eta ekonomia arloko gaiei helduta milaka manifestarik parte
parte hartu zuten larumatean Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak hegoaldeko 4 hiriburuetan eta beste zenbait herritan egindako mobilizazioetan 18.000 bat lagunek antolatzaileek emandako datuen arabera. Orain arte bezala pentsio publiko eta duinak aldarrikatu zituzten eta mesfidatia agertu ziren, Madrilen Espainiako gobernuaren, patronalaren eta Espainiako sindikatu nagusien arteko negoziazioek izan dezaketen emaitzaz, murrizketa gehiago ekar ditzaketelakoan. Jon Fano Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kidea jarraian. Lejos de mejorar las condiciones actuales, no hacen sino asumir lo ya difícil que estamos conociendo y aún situación más difícil para el futuro. Esto explica que, en definitiva, tomemos plena conciencia de que tenemos que actuar la mayoría de la sociedad juntos y juntas para responder a los recortes que también nos están planteando desde Bruselas para conceder como contrapartida los famosos fondos europeos y, en definitiva, para mejorar las condiciones de la mayoría de la sociedad. Ostera herritarren kontsumo ohiturak aldatuko dituen argindar faktura berria aste artean sartuko da indarrean Hego Euskal Herrian eta Espainian. Moldaketaren helburua, merkatuen eta lehiaren Espainiako batzordearen arabera, argindarraren kontsumo efizientea bultzatzea da, kontsumitzaileak esku hartze handiagoa izatea deskarbonizazioan. Autoelektrikoak, autokontsumoa eta bero metagailuak sustatzeko bide bat ere bada. Lan gatazketan berriz gaur arteko epea zuten, Tubacex-eko langileek zuzendaritzak duela 2 aste egindako proposamenari erantzun bat emateko. Enpresak konpromisoa agertu zuen datozen 3 urteetan Arabako plantetan dituen lanpostuei eta soldatei eusteko. Baldin eta langileek greba bertan bera uzten badute. Erantzuna ezezkoa izan da eta aho batez hartu dute Laudioko eta Amurreko lantegietan ordezkaritza duten 5 sindikatuek. ELAK, Estatek, Komisiones Obrerasek, Labek eta Atalek. Nazioartera begira, gurean gaur magazinean Roberto Uriarte Unidas Podemoseko diputatua izan dugu gaurkoan, Kataluniako buruzagi independentisten balizko indultoak hizpide izan ditu berak. Gertatzen da eskuin muturreko indar guztiak batu direla berriro, gauzak ez dakite, euren zeretik ateratzeko, kontutan hartu behar da indultuen kontua jendeak astu egiten duela errez, baina esate baterako Felipe González batek 5.000 indultu eman zituen, Aznarrek 5.000 baita, gero jeisten joan dira, eta Sánchezek 70 bakarrik eman ditu. Pentsa ezagun, orain urte batzuk, urtean 500 gora ematen zirela, eta gaur egun 10 bat edo ematen direla urtero. Orduan, gauzak aldatu egin dira goiti bera indultua ez da apenas erabiltzen da konstituzioak aurre ikusten duen tresna bat, baina gaur egun erabileratik kanpo geratu dena ez da erabiltzen apenas. Nik uste dut ona izan daitekela, ona zergaitik gauzak baretu egiten dituelako eta gure artean nolabait hitz egiten ikasi behar dugulako eta beste lurraldeak Kataluniarekin hautsi dituzten zubiak berriro eraikitzen ez da. Eta Israel aldera begira Benjamin Netanyahuren 12 urteko agintea azkenetan egon liteke. Izan ere oposizioak indarrak batu nahi ditu eta koalizio gobernua osatzea aztertzen ari da Oihan Larrañaga. Israelgo ultranazionalistek Benjamin Netanyahuren 12 urteko agintaldiari amaiera eman diezaiokete. Naftali Bennett, Jamina alderdiko buruak iragarri du, Yair Lapid zentristak gidatutako oposizio blokearekin batera exekutibo berri bat eratzeko aukera babesten duela. אני מודיע היום שבכוונתי לפעול בכל כוחי כדי להקים ממשלת אחדות לאומית יחד עם ידידי יאיר לפיד. Bertako hedabideen arabera, Bennett eta Lapiden arteko akordioak lehen ministro kargua legealdi erdian aldatzea aurre ikusiko luke. Lehenengo 2 urteetan, Bennett ultranazionalista izango litzateke gobernuburua, eta azken 2 urteetan Lapidek hartuko luke kargu hori bere gain. Lapidek zuzentzen duen koalizio politikoa batuta mantentzen duen puntu urrietako bat, Netanyahu boteretik kentzeko nahia da, eta oraingoan helburu hori lortzetik inoiz baino gertuago egon daiteke. Naftali Bennett akordioa gauzatuko balitz eta parlamentuan behar beste babes lortu ezkero lehen ministro kargua bere gain hartuko lukeen politikaria
Zisjordania osorik anexionatzearen aldekoa da. Ez hori bakarrik, argi utzi izan du, bere iritziz, bi estatuen konponbidea, Israelgo estatuarentzat bere buruaz beste egiteko bidea izango litzatekela. Jesha izeneko Zisjordaniako kolonoen mugimenduko buru izandakoa, asentamentu juduak babestu izan ditu Bennetek. Ikusteko dagoena da ea ze puntutaraino izango den gai Bennett bere agenda aurrera eramateko. Kontutan izan da gobernu koalizioan ezkerreko eta zentroko alderdiek ere ordezkariak izango dituztela eta seguru asko parlamentuan alderdi arabiarren babesa ere beharko dutela gobernua eratzeko. Bestetik, Diakite etorkinekin lazimade bizi eta Irungo Harrera sareak deituta migrazio politika arrazistei plantu egin diete larunbat honetan Ipar eta Hego Euskal Herriko milaka herritarrek. Bidasoa ibaian iragan astean hildako gazte migratzailaren heriotzak markatuta, Hendaia eta Irundik abiatu da jende saldo bana eta Ipar eta Hego Euskal Herriaren arteko mugan elkartu dira, Santiago Zubian erakundei eskatzeko, hitzetatik ekintzetara pasa daitezela eta benetako gizarte eta harrera politikak bultzatu ditzatela. Ostera munduko txoko askotatik bueltaka ibili den kutxabira ekimena igande honetan amaitu da Seguran. Ametxez betetako egurrezko kutxa Urruñatik Segurara eraman zuten goizean eta han egin zuten amaiera ekitaldian. Igandean ere pandemiak baldintzatuta izan da ere, ibilaldia Bizkaiko ikastolen aldeko jaia ospatu da Sopelan eta Leioan, Ander Deuna eta Betiko ikastolek antolatuta. Antolatzaileen arabera, denera 1.800 lagun inguruk hartu dute parte festan, hori bai, 2 txandatan eta 4 gunetan banatuta. Ibilbide janari eta edari eskaintza eta ekitaldi handirik gabekoa. Hala izan da aurtengo ibilaldia. Erabat ezoikoa izatera derrigortu du pandemiak, baina giro honean ospatu da igande honetan, Leioako Betiko ikastolak eta Sopelako Ander Deunak antolatutako ibilaldia. Guneetan banatuta egon da, ohi bezala, Sopelan zehar kokatutako sua, airea, ura eta lurra guneetan hain zuzen. Baina parte hartzaileak, urtero baino askoz gutxiago aforoak mugatu behar izan direlako, ez dira egun osoan zehar batetik bestera ibili. Horren ordez, gune bakoitzean aurre ikusitako tailer eta ikuskizunetan aurrez izena emanda hartu dute parte herritarrek. Guztira 1.800 bat lagun bildu dira. Bakoitza bere gunean eta 200 pertsonako 2 txandatan banatuta emanaldi bakoitzerako. Eta eguraldia lagun, goizean goizetik egin dute bat Bizkaiko ikastolen jaiarekin. Goizeko hasiera ekitaldian, euskara berreskuratzeko prozesuan dauden trabez eta atzera pauso ez ohartu zuten antolatzaileek, eta horiei aurre egiteko elkarlanaren beharra azpimarratu zuten. Nabarmendu zuten inoiz baino beharrezkoagoa dela instituzioen eta gainerako eragileen arteko elkarlana, euskararen berreskurapenean eta erabileran pauso sendoak emateko. Aurtengo ekitaldi ezoikoaren ostean, 2008an Bilboko Abusu ikastolak hartuko du lekukoa. Ordukoa benetan berezia izango delaren esperantzaz. Eta kulturan, aurtengo klasikoen irakur taldearen protagonista euskaraz argitaratutako lehen liburua izango da. Bilbo Zaharra Euskaltegiak antolatzen duen ekimena Arriaga Antzokian egingo da, ekainaren 3an Aiara Daurreta. Zaharra Euskaltegiak antolatu duen klasikoen irakurraldi etenik gaberren edizioak euskaraz argitaratutako lehenengo liburua izango du protagonista. Zeinek adierazten du beste zer baino hobeto hasiera. Gure argitaratutako lehen liburu hori. Liburu hori hartuta gaina, iruditu zaigun, herri hizkera baten idatzita zegoela. Osea, apal zegoela idatzita, herriaren azala hizkuntza hori. Horrek ere motibatzen gintuen. Guk hartu genuen alderdi ludiko eta alai horretatik bebai. Literatura sorkuntza eta euskara uztartzen ditu egitasmoak. Eta aurtengoan poesia herrikoia izango da gai nagusia. Ez da poesia jasoa ez balioan jartzen dau, herrikoitasun hori ez, eta uste dut importantea dela hori azpimarratzea be. Alkarregaz egiteko ariketa bata, eta nik uste hizkuntza batek zeozer berea badauka horixe dela, alkarregaz egite hori. Bestalde, Xabier Amurizak hasiera emango dio ekitaldiari liburuaren lehenengo lerroak irakurriz.
egin dudan da bukatua dagoen lan neuretzako garrantzitsu bat izan da Etxepareren poema guztiak halako formatu kantatu batera egokitzea. Gainera beste 200 pertsona gehi 50 euskaletxek modu virtualean hartuko dute parte etenik gabeko irakurketan. Eta hilabeteetako ibilbidearen ostean asteburuan amaiera eman diote aurtengo Harrapazank programari. Oraindik ere pandemiak baldintzatuta, baina iragan urtean ezinezko izan ziren alderdi batzuk berreskuratu dituzte. Hilabeteetako ibilbidearen ostean, asteburuan amaiera eman diote aurtengo Harrapazank programari. Oraindik ere pandemiak baldintzatuta, baina iragan urtean ezinezko izan ziren alderdi batzuk berreskuratu ditu aurtengoak. Hala nola, asteburu honetan ospatu diren esena talentu lehiaketaren aurrez aurreko galak. Bai, gogoz, egia esan aurreko urtean ezin izan genuelako Bilborrokera etorri eta ezin zirelako eholtza gainean egon, eta aurten bai, segurtasun herriak utzi digute, oso baldintzatuak gaude, baina hemen gaude, posik eta urduri ere. Ostiral eta larun batean finalistek euren ikuskizunak publikoaren aurrean erakutsi dituzte Bilborrok aretoan. Bi galatan banatu dute finala junior kategoriakoak aritu dira ostiralean eta senyorrak larun batean. Aforoa mugatuta eta segurtasun neurri zorrotzekin, aurreko urteetan bezala publikoarekin egin ahal izan dituzte. Oso urduri etorri dira, baina nik uste dut emozio handia daukatela, gogotsu daudela, eta, hilabeteak daramatzate gaurko eguna prestatzen, bideokastenia egin zuten, haien etxan grabatu zuten haien burua, bidali zizkiguten, hautaketa bat egin genuen. Hilabeteotan zehar aukera eman die Harrapazankek Bilboko gazteei aisialdi denbora euskaraz gozatzeko. Haien talentua erakusteko aukera ematen diegula, holtza batera igotzen direlako, kristone argiekin eta giro ezin hobeaz osatzen dugu, eta nik uste, eta euskeraz egiten dugula, gure aisialdiare euskeraz egiten dugula. Tailer, erronka eta bestelako proposamenak bota dizkiete eta esena talentu lehiaketan hobeto egiten dakitena erakusteko aukera izan dute. Asteburuan, kategoria bakoitzeko 10 talde edo artistek Harrapazankeko coachekin landutako ikuskizuna erakutsi eta 500 euroko saria eta goazen telesaiaren castingan parte hartzeko aukera irabazi ahal izan dute gazteek. Gauzak horrela gaurkoan, Kenon Oskiten Lo Bailau herri ekimenak kaleratu berri duen bideokliparekin emango diogu amaiera albisteiari. Besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 atarian ondo izan eta bihar arte. Kalean elkar gaitezen probatu gure salda, tuerkinari emanda, bizitza ospatu behar da. Kenon Oskiten Lo Bailau solo esto faltaba, dantzatzen duen herri hau, irten zaiago. Había una pandemia global, capitalismo heteropatriarcal, ta gehitu jozua macho horriko bida, virusa mentazabal, lo mierda de arriba han salvado al país, ertzekoak bazterrera gutxiz, herritar antolatuok berriz, auzolanen zaintzak berrian jarriz, kalean elkar gaitezen probatu gure salda, tuerkinari emanda, bizitza ospatu behar da.